Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Saldo! Izterrak, txaloak, balantzaka. Eskuak, eskuak! Bira, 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 begietara begira. Bira, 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 ikutek elkarri begira jarritapu. Zer modu zaudete, kursoa bukatzen ari da, eta urtero bezala gure ekitaldia prest ditugu. Hasteko, 2. mailakoak sinfonika antzerkia eskainiko digute. Aurrera!
baleak dituztela hori itsasoan? Orain, laugarren mailakoek horri buruzko pertsonalitatea eskaintzen dute. Ia bederatziehun eta lehenengo urtean, maiatzaren 14. egunean, Orioko herriko barraren aurrean, balea agertu zen atzekaldean. Balea! Balea! Balea ere akaleginean,
Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.